Titulares. Hilabete honetako albisteak. Gureak recibe un premio de TKE por ser un proveedor excelente. Zerbitzu okupazionaleko talde berri bat martxan jarri dute Irunen. El programa Sarbidea comienza a dar sus frutos. Eta azkenik, gureakek enpresan 25 urte baino gehiago bete dituztenei opari bat eman die. ¡Comenzamos! Has gaitezen! Bienvenidos al informativo de noviembre. Soy Roberto Martín y a mi lado, como siempre, tengo a Aitor Gutiérrez, que hoy me acompaña para contaros las noticias de este mes. Bienvenido, Aitor. Eskerrik asko. TKE geugailu enpresak gureak Industrial Supplier Excellence saria eman dio kalitateari, puntualtasunari, sustengarritasunari eta berrikuntzari errekonozimentu gisa. Hainbat lankide joan ziren Madrilera sareria jasotzea. Ikus dezagun ze kontatzen diguten. Duela pare bat egun TKE Madrilen egon ginen, Villaverde eraikuntzan hain zuzen ere, eta TKEk ondorengo sari hau eman digu, azkenengo 3 urte hauetan egindako lanarengatik. TKE elebazio sektoreko enpresa bat da, eta gureakentzako hain zuzen ere, 100 pertsonei okupazioa ematen dien bezero garrantzitsu bat. TKEk sari hau gureaki emateko erabakia 3 ezaugarriengatik izan da. Azkenengo 3 urte hauetan industrializazio prozesuan eman diegun babesa eta beraien bidelagun izateagatik. Ondoren, azkenengo urte hauetan, izandako pedidoen entregetan beraien hitza bete degulako eta kalitateko gaietan geroz eta hobeago gabiltzalako. Horrelako TKE bezalako enpresa bateko hornitzaien panelen hor puntan egotea beti dago ondo. Esan beharra dago, sari hau hemen ni bakarrik nagoela, baina atzetikan lantalde handi bat egon dela azkenengo 3 urte hauetan lanean, EOX proiektuan, ze sari hau EOX proiektuaren inguruan eman digute. EOX proiektura iritsi aurretikan gureakek 21 urte daramatza bezeronekin lanean, orduan konfiantza hor egon da beti. Eta ze lantalde dago proiektu honen atzen, 100 pertsona daudela okupatuta gureaken proiektu hontan, 3 tailerretan, hemen Tolosan, CPR Enterin eta Goienetxeko tailerren. Hainbat produktu ezberdin egiten ditugu parte elektrikoarentzat, eta 100 pertsona horiez aparte, indirektoak ere hor egon dira, kalidadeko facilitadoreak, logistikakoak, mantenimentukoak, koordinadoreak, nagusiak. Beraz, zorionak denoi eta jarrai ezagun horrela. Mi trabajo es de máquina de marcaje. Estamos marcando aquí conectores para TKE aquí en Gureak. Tenemos aquí todos de conectores, tenemos aquí la máquina de marcaje también y tenemos también cables en el otro lado, ¿sí? Y marcamos un montón de conectores, sí. Del premio estamos muy contentos y me dan mucho gana para trabajar más y a ver en el futuro. Estamos de verdad muy contentos. Un nuevo grupo ocupacional ha empezado a realizar tareas de jardinería en Irún. Es el tercer equipo de Verdea dedicado a la jardinería, después de San Sebastián y Astigarraga. Conozcámoslo. Gaur egun Irunen daukagun zerbitzu okupazionalak lorezaintza eta mintegian egiten diren lanetan laguntzen digu brigadari. Gureaken, orain dela urte batzuk hasi gina, pixkat ikusiko duzute, Goienetxe nola aspalditik bai egon diran lorezaintza guztia zerbitzu okupazionalaren bidez landu izan da. Azken urtetan baita ere, mintegian, Astigarragako mintegian baita ere, beste talde bat aritzen da bertan lanean, eta kasu honetan beste 3. talde bat osatu dugu gureak zerbitzuaken, pixka bat, bi talde hauen lotura izango den talde bat, ez? Behingo ditu alde batetik mintegiko lanak eta beste alde batetik lorezaintza lanak. Irungo udala konkretuki urte asko daramatzala laneratzearen bidez, bere gizarteratze proiektu hauek bultzatzen, eta horren seinale da, adibidez, lorezaintzan, 25 urtetik gora gabiltza, Irungo lorategiak zaintzen, lorategiak zaintzen, eta baita ere, mintegi handi batean, bertan landatzen ditugu loreak eta ekoizten eta hazten. Eta pixkat kontestu guzti honetan, aurten urte honetan, udala beste pausu bat gehiago egin nahi izan du, ez? Eta udalak eskatzen zuen, lorezaintza konkurtsoa ateratzekotan aurkezten ginen enpresa guztiek, aurkeztu barra geneukan, pixkat, gizarteratze proiektu bat.
Eta gizarteratze proiektu horretan, gureak aurkeztu duna izan da, zerbitzu okupazional berri bat sortzea, lorezaintzari lotutakoa. Hasi ziren 4 pertsonak zetorren gardenetik. Eta gero beste 4 pertsonak etorri dira industrialetik, datapostetik, aktivitate desberdinetik. Cotidianamente me tengo en talleres, en marketing y en jardinería. Porque estoy más cerca de casa. No tengo que coger topo, ni tengo que andar mucho. Que antes estaba en Astigarraga y tenía ganas de cambiar un poco porque ya llevaba años en Astigarraga trabajando y quería cambiar a un sitio nuevo que es el vivero de Irún. Y me gustaba porque mi sueño era trabajar con las maquinarias, con cortacésped, desbrozadora, con la sopladora, soplando hojas y amontonando la mala hierba para luego barrer y limpiar. Que mi sueño es cortar la hierba y ser jardinero profesional. Badaude zereginak fisikoak direlak, azkenean landarekin gaude, makinak erabiltzen ditugu eta horrela, baina egokitu daiteke lanpostu desberdinak. Orain bertan ari dira eskarda egiten, landaren eskarda, eta hori adaptatu daiteke mahai baten gainean, zutik egoteko, ez makurtzeko hainbeste. La descarga es una hierba mala que sale por aquí y tienes que quitarlo. Y si no lo quitas, la planta se pone mala. Bueno, que tenemos que a veces llegar a un acuerdo a ver quién hace quién, qué hace cada uno. A veces que no nos dividimos, cada uno hace una cosa a veces. Guk egiten dugu lan biberoan, gero egiten dugu lan San Juan plazan, Luis Mariano plazan. Eta orain, Nagore Lafajeko parke handi batean ere. Hemen biberoan egiten ditugun zereginak, batez ere da eskardatu, landareak eskardatu, bandejak mugitu, batzut hasten direnean landareak hasitzen invernaderoko, kristalezko invernaderoan, asko hasten baldin badira, atera behar ditugu, 3 bolilloak ere egin bandejetan. Pues el bolillo es poner una planta aquí y otra aquí y otra aquí. Y triangular, así. Gero mantenimenduko tareak, sopladorearekin garbitu, erratza pasa, pixka mantenimendua, biberoko mantenimendua. Gero hemen ondoan, bide heziketa egite dute Irungoko nerabeak, eta hor egiten dugu, eramate dugu horko mantenimendua, baina ja makinekin, cortacésped, sopladorea, desbrozadora. Hombre, pues te vas moviendo por ahí. Vamos a San Juan, a Luis Mariano, plantamos, escarbamos, quitamos basura que hay en los jardines. Landareak landatzen direnean Irunen, badaude landare asko, agian jendea, zapaltzen dituna, edo txakurrak, edo ordun, landareak hiltzen dira edo desagertzen dira, ez dakit. Orduan guk egiten dugu batzutan ere jun eta berriro landareak landatu. A mí me gusta salir a Irún, a Palmera Montero, a sacar hierba mala. En el Luis Mariano nos dijeron que estaba muy bien hecho el trabajo que estamos haciendo. Yo me siento bien y contento. Y vengo a trabajar contenta y eso. Talde txikia da, 8 pertsonako nerekin 9 gara, eta talde oso ona, oso polita da, jendea harremana oso onak ditu, eta gustora daude, gustora nago, kalean gaude, hori guretzako garrantzitsua da. Erabiltzaileak geroz eta gehiago nahi duen einean, guk joan barko gera poliki-poliki aukera berriak sortzen eta herrialde, Gipuzkoa barruko herri desberdinetan, pixka bat zulotxo horiek egiten, era honetako proiektuak bultzatzeko eta aukerak sortzeko. Urtebeteko prestakuntzaren ondoren, hainbat pertsona lortu dute zerbitzu okupazionaleko postu bat lortzea Sarbidean programari esker, ezagutu dezagun gertutik.
Sarbidean programa berri bata, eta dago zuzenduta zerbitzu okupazionalean sartu aurretik lanketa bat egin behar duten pertsonei. Jarri genduen martxan 2024 urte hasieran, hasiera baten piloto moduan, eta gero ja ikusi genduenean helburuak lortzen zirela gure eskaintzaren barne sartu dugu. Gaur egun daukagu 10-12 pertsonako talde bat, hemen Donostien, lan prestatzaile batekin, eta programa 3 fasetan banatu dugu. 3 fase horietan, gero etorkizunean zerbitzu okupazionaleko plaza izango denaren gerturatze prozesu bat egiten dugu. Guztira 24 pertsona pasatu dira, 9 okupazionalera iritsi dira, eta 11 daude bidean joateko. Egia dare bai, beste 2 pertsona ez dutela lortu iristea okupazionalera, zergatik ikusten dugu bere momentua igual ez dela Sarbideaneko proiektuan egotea eta okupazionalera iristea. Eta ikusi dugu azkenian bai orientatzaiekin, beste formatzaileekin eta gurasoekin batiz bat elkarlan bat eginda lortzen ari dira pertsonak bere bidea aurkitzea. Sarbidean es una pasada, es muy guay. En Sarbidean aprendí a coger rutinas de trabajo, horarios y todo. Pues pasando por diferentes trabajos, pues por ejemplo no solo aquí, sino en jardinería y eso. Pero yo cuando empecé aquí dije, uy, esto es lo mío. Y ya está. Y he probado todo, pero bueno, sabía yo que el taller era lo mío. Mis tareas de aquí son trenzados, enfundados y pues engrilletados de cables. Gurea que da muchas opciones y hay que aprovecharlas. Para personas como nosotros sí. Para otras, pues bueno, si no tienen muchas ganas no. Pero sí, para mí es una buena prueba hacia el trabajo, hacia un futuro trabajo. 2024ko ekainaren 17an hasi nintzen Sarbidean, urtebete pasatu behar izan dut, 3 fase izan dira, taller guztietatik pasatu behar izan dut gauzak ikasteko, ondo etorri zait jendearekin erlazionatzeko, gauza berriak ikasteko. Sarbidean lagundu dit, aurrena pasatu nintzen jardineritzatik, gero pasatu nintzen kafetegian, garbiketan ere egon naiz, datapozen izan zen azkena. Sarrera bat izan da, lanpostu bat lortu ahal izateko edo, oain zerbitzu okupazionalean sartuta nagoela jari naizela prestatzen pixka bat hori ia noizbait enplegua ematen didaten. Objektibo hori beti izan dut eta hortain ari naiz. Etorkizunari begira esango nuke 2 erronka ditugula Sarbidean programan. Alde batetik, etorri daitezken behar berriei erantzutea eta programa, kalidadezko programa ematen jarraitza hemen Donostien, eta gero, probintzian baita Sarbidean eskaini ahal izatea. Estos días se está realizando un regalo a las más de 600 personas que llevan 25 años trabajando en Gureak. Con el motivo del 50 aniversario, la empresa ha querido agradecer así el gran trabajo realizado por todas ellas. Enpresan 25 urte baino gehiago betetzen dituzten pertsonek, omenaldi bezala, erloju bat jasotzen dute. 2025ean 671 pertsonak bete dituzte 25 urte edo gehiago Gureaken. Pertsona asko direnez, Gureak 40ean erlojuak festan bertan banatu ziren, baina pertsona gehiegi zian bertan banatzeko. Horregatik, erabaki da festaren ondoren egitea banaketa hau. Fikobako festan ere, egintzen omenaldi txiki bat, ezin genituenez, hainbeste pertsonentzako ordulariak banatu, ala nahi izan zuten pertsona guztien argazkiak jarri genituen pantailan, euren izenekin, omenaldi modura. Erloju hauen banaketa egiteko, hasierako lanbide heziketako ikasleen laguntza izan dugu, edo izango dugu, beraiek prestatuko baituzte olako oparitxo formatuan dagokion dibizioko laxoarekin,
eta eurak izango dira arduradunak ordulariak kontatu eta aktibidadei bidaltzeko. Egia da, aktibidade guztitan ez dela fetxa berdinetan banatu, orduan lasai hartu eta iritsiko zaizue zuen ordularia. Hacemos distintos tipos de tareas para gureak. Por ejemplo, este año nosotros les hemos colaborado con comunicación para el reparto de los pañuelos de la comida del 50 aniversario y también trabajamos y colaboramos en el reparto de los aguinaldos y de las agendas y los calendarios. La idea surgió porque Comunicación se puso en contacto con nosotros para hacer una serie de colaboraciones y para nosotros la verdad es que nos encaja muy bien con el temario que hacemos y decidimos realizar esta tarea juntos. Desde Comunicación nos llegan las cajas grandes con todos los relojes y aquí lo que hacemos es preparar cada paquete con sus unidades y ponerles la cinta según la división. Es una tarea adecuada para nosotros porque nos permite trabajar la paquetería que trabajamos en la FP de una forma real y con una tarea que además es eficaz para gureak. Eukitzen dugu kontuan, nora eramaten dugun da hori bidez jartzen diogu kolore bat edo bestea lazoari. Pentsatzen dut oso ona dela ez da zerbait memorizatu behar duzuna, da zerbait alduzune egin, ez da zaila eta praktikoa da. Uste dut polita dela egokia, zerbait eramaten duzuna egunero, orduan bai gustatzen zait. Han venido sorpresa un reloj por los 26 años que llevo aquí. Muchas gracias. Empecé en 1999, haciendo sartenes y eso. Luego empecé aquí, en el Obrador. El día de la fiesta, me gustó mucho. Mucha gente, mucha ilusión. Me gustaría repetir. Me vi en la pantalla fotos y todo, me gustó. Me emociona. Muchas gracias. Hauek izan dira azaroko albisteak. Gehiago jakiteko sartu gure webgunean, webikoitza.audiovisuales.gurea.com. Hurrengo hilabetera arte. Agur, Robert! Agur, Ator. Agur de noi. Hasta el mes que viene.